Istorio bakoitzak badu bere magia. Esate baterako Santiago bidearen misterio liburuan, ja, sormenetik bertatik, bai izan zuen, hasiera bere xixamarra. Kontatu izan dut beste bideoren batien, nola topatu nuen gizon bat, motxila handi batekin, Santoña herrian, eta hantxe kontatu zidan bere historio. Marinel zaharra zala, bere itxasontzia ondoratu eta gero bera bakarrik gelditu zela bizirik, berak ere pentsatu zuen bertan hilko zala, gero pentsatu zuten mediko guztiek etzala ibiliko. Nik ezagutu nuenean, 1000 kilometro pasaz eramatzaina motxila astun, handia baino gehiago astuna zen. Eretzan bere historia, nik kontatu nuena, baina bai bere historiatik asko edan nuen. Saiatu nintzen, gizon hura topatzen. Egon nintzen begiratzenean nun egon zitekeen, behin adibidez bai, lekeiti jo neno, nago aldizkariren batien edo ikusi nun, berehala deitu nun, eta esan zidaten ez dago. Ez zegoen modurik urteak guntziren, eta horrela gelditu zen kontua. Tarteka bai iriste zitzaizkidan, liburuari esker, askotan irakurriek edo, kontatzen zizkidaten, beraien esperientziak Santiago bidean, oso gauza zoragarriak. Baina, kontua da, justu duela aste batzuk, jo nintzela Santiagora, Kompostelako Santiagora, antzegoen nazioarteko biltzar bat, hezkuntzaren inguruan. Kontua da, hanen bilera Santiagoko kalien berandu nikoan gaina autobus hartzea, erlojuari begira eta pentsatzen ez tarrapatuko, eta nengoen Santiagoko bazterreko kaletxo batien. Talako batien, buruak, edo zenak, edo barroko ahotsak edo euskalo zer, frenatu egin nindun, klank, eta gelditu nintzen, begira, eta zen nahi ama. Tipo hau, junitzen berehala, eta esan nion oiga uste noez, eta bai, eta ia 2 minutu egon ginenan besarkatzen da hori, denborarik ez neukan, baina bai eskatu nion mesedez, gero berarekin elkartzeko aukera, eta eman zidan 2 egun bakarrik zeramatzanan, beti dabil motxilarekin batera eta bestera, eta ni neu ere ez naiz geldirik egotekoa oso zaila zan, biok bat egitea, baina hantxe, Santiagon, bazterreko kale batien, biok pasadan, oso ederra izan zen gero iluntzean ja gelditu nintzen berarekin, hitz egin genuen, oso ondo oroitzen zuen nola elkartu ginen eta ze kontatu zizkidan, ze kontatu nizkion, oso uni politia izan zen. Iruditu zitzaidan benetan, ezoikoa, beretan itxia eta beretan magikoa, justu Santiago kaleetan, hainbeste denboran egonda gero. Gizonaren bila ezin topatuta eta justu liburuaren funtsien, bere bizitzaren gunetako baten eta niretzat ere oso leku berezia. Egon nintzen bizitzen Galizin ia urtebete, duela urtetxo batzuk. Galizitik asko geratu zitzaidan barruan, eta ara non, hantxe topatu, Jose el Peregrino. Liburu honek badu niretzat enkanto berezia, ze historio zoragarri asko ekarri dizkit, baina ostras, hau beretan berezia izan.